Kaixo, arratsaldeon, ze moduz, martxoaren 10. gaur bagatoz, 14 minutu momentu honetan, arratsaldeko 5 izateko, eta jarraituko dugu gaur, kultur mailan sartu aurretik, bapurtxuet ulertzen, saiatzen, Mikel Reparaz, zer gertatzen ari den munduan, arratsaldeon. Arratsaldeon. Mikel, zema lan, egunotan? Gelitu gabe, egia esan Ukrainako gerra hasi aurretik ere, Ukrainak zer esan handia eman du, eta Kieven izan nintzen aurretik, eta orduz gero gelditu gabe ari gara informatzen, ez? 15. eguna gaur, eta purtsuet saiatu gara, bizoko ordenaten nondik hasiko gara, eta nola ikusi beharko genituzke albistiek zer ulertu beharko genuke, 15. egun honetan ikusi dugu albistegietan, besteak beste, Turkian bilera garrantzitsu bat izan da, eta arratsaldien Versaillesen beste bilera garrantzitsu bat izango da. Bilera asko, azken egunotan, eta gaur azpimarratzekotan nik uste dut Versaillesko hori importanta izanen dela, batez ere guretzako, Europarrontzako, ez? Hor neurriak hartuko direlako, batez ere energiaren inguruan, baina baita ere refuxiatuei ateak irekitzerakoan, eta gero lehenbiziko bilera egin dute Errusia eta Ukrainako atzerri ministroek gerra hasi zenetik, ez? Ez da aurrera pausorik izan, bilera horretan Turkian egin da, Antalya hirian, Kuleba Ukrainako ministroak eta Lavrov Errusiarrak, eta antza ez da aurrera pausorik eman, biek haien baldintzak jarri dituzte mahai gainean, Errusiak esan du, bere inbasio hori gelditzeko, Ukrainak uko egin beharko diola, NATOn sartzeari, neutraltasuna, desmilitarizazioa, beste hainbat baldintza jarri ditu, Crimea, Donbass onartzea, ez? Eta Ukrainak esan du hori errendizioa litzatekeela, ez? Beraz ez dago elkar ulertzerik momentuz, baina egia da negoziazioaren eta diplomaziaren ate hori ireki dutela, ez? Eta hori bada zerbait, ez? Hala ere, Ukrainan gaur erasoek jarraitu dute, bombardaketa gertatzen ari dira, eta horre ez da inolako aurrera pausorik izan. Irtenbidea segurazki hortik etorriko dalako, apurtxo berotan egon gara. Hasi aurretik irtenbidea non aurkitu beharko da negoziazio baten, batek hau eska dezake bestik hau ezinezkoa da, baina joan beharko gara postura horiek hurbiltzen bebai, bestela zelan emango zaio irtenbide honi? Ez dago beste soluzio horik, ez, negoziazioa baino. Hala ere, orain zaila da, ez, eszenatoki hori ikustea, besteak beste, gauden egoeran gaudelako, inbasio baten erdian, Errusiak jartzen dituen baldintzak, ez dituelako ez mendebaldeak ez Ukrainak onartzen, ez onartuko, ez, eta gerra baten erdian, Ukrainarrak oso motivatuak daudelako baita ere, ez? Gainera, kontutan hartu behar da, NATOko herrialdeek armak ere bidali dizkietela, armak gero eta gehiago dituztela, Errusiako armadak izugarrizko superioriadea du, ez dago konparatzerik Ukraina eta Errusia militarki, baina motivazioa dago batetik eta Ukrainarrek arma horiek jaso dituzte. Horrek oraindik su gehiago ematen dio gatazkari, eta ikusi beharko da, nun amaitzen den, baina oraintxe bertan ez dirudi baretuko denik, ez du itxurari behintzat. Zure lanpostua dalata, Mikel, ibiltzen zara ratona, hauteskundeak estatu batuetan, Mikel badue, gero zatoz eta guk, zemu uste giro, eta hau, Kiev eta, Ukraina eta Errusiaren arteko tentsioak, Kieven egon da, gero bueltan etor zinen bai, ze giroan, eta, bortxe dau, baina ezken nuen inok itxaroten, ez zuek, ez bertako hiritarrak, ez politikariek, ez kazetariok, sumatzen zelako hori, zelako iria da Kiev, zelako jendie da, ze giro egon zan gerra hasi aurretik? Ez zuen inork espero, ez, eta estatu batuek behin eta berriz esaten zuten, ez, inbasio hori berehala gertatuko zela, ez genion sinesgarritasunik ematen une horretan, ez, informazio horri, ez da Ukrainako gobernuak ere, ez zuen mezu hori zabaldu nahi, eta Kiev hiri lasai bat zen, egia esan, ez zegoen beldurrik, ez, kaleetan bizitza normala egiten zuen jendeak, egia da Ukraina oso herrialde militarizatua dela, reservistak aktiboan daudelako, miliziak daudelako, era guztietako miliziak, ez soilik hain ezagun egin diren eskuin muturreko milizia horiek, baina egia da oso arma presentzia eta militarizazioa handia dela Ukrainan, gero hiria Kiev prest zegoen bombardaketetarako, errefugioak, aterpeak, bunkerrak non nahi aurki zitezken, hori horrela da, baina populazioak ez zuen ikusten arrisku hori, berehalako arrisku hori behintzat, ez?
Kiev oso hiri, ez dakit nola esan, geroz eta mendebaldegorago etorrien hiria da, ez? Nik horatzen dut, lehen aldiz, 2004an egon nintzela Kieven, orduan iraultza bat izan zen, Errusiaren influentziaren aurkako iraultza bat, iraultza laranja deitu izan zen dura, 2004tik aurrera behin baino gehiagotan izan nahi izan, eta izugarrizko evoluzioa izan du hiri horrek, ez? Besteak beste hizkuntzari dagokionean, Kieven errusiera entzuten zen batik bat, ez, kaleetan. Eta oraindik ere errusiera asko entzuten da, ez? Baina azken bi hamarkadagotan aldaketa handi bat izan da gazteek ukraineraz hitz egiten dute, ukrainerazko errotulazioa eta non nahi ikusi daiteke, eta hori aldaketa handi bat izan da. Eta horrekin batera, nolabait ere errusierari bizkarre emate horrekin batera mendebalderantz egite batera izan da, ez? Eta inkestei begiratuz gero argi dago Ukrainarren gehiengo zabal batek, 78%ak nahiko lukeela esaterako Europar Batasunean sartu, NATOren aldeko jarrera handia dago baita ere, inkesteen arabera txikiagoa Europar Batasunekoa baino 70% ingurukoa. Beraz, nolabait ere evoluzio handia izan da, batez ere azken 8 urteotan, ez? Janukovic, Errusiaren aldeko azken presidentea bota zutenetik, ez? Maidaneko gertakariekin. Bai, plazako gertakariekin. Orduz gero, urrunduz joan da, ez? Errusiatik, eta Errusiak ere hori mehatxu bezala ikusi du, inolako zalantzari gabe, eta ulergarria da gainera, ez? Horrela ulertu beharko genukelako, esaten zabiltzena, zergaita Ukraina hain garrantzitsua Errusiarentzat gertatzen ari dena. Bai, badakigu mapan konkatzen dan, mugaz muga daude, eta hor badau, tradizioz ez da blokez berdinak izan dira, hor Errusiak eskatzen zuen, neutrala zan leku bat guzti eurei eta bar, baina ez da interesgarria esaten zabiltzena, kulturalki, ustez, Ukrainako nazionalismo hori Errusiarrek kontrakotzat hartu dutelako, zerbait euren kontrakotzat? Bai, Errusiera hitz egitea Ukrainan ez da Errusiar zale izatearen sinonimo, ez? Ez da gauza bera, oso gauza ezberdina dira, baina egia da Errusiaren influentzia beti oso handia izan dela Ukrainan. Ukraina historikoki oso lotuta egon delako Errusiarekin, ez? Eta ez Ukraina bakarri, baita Ukraina, Bielorrusia eta Errusia, ez? Triangelu hori nolabait ere oso kulturalki oso gertukoa da, ez? Eta egia da, azken urteotan, nolabait ere, izan dela, nazionalismo politiko horren bultzada eta nolabait ere urrundu egin direla, ez? Eta horrek aldatu duela gizartea, ez? Eta ez soilik gizartea, baita geoestrategia ere, ez? Eta Errusiak hor mehatxu bat ikusi du, ez? Eta NATO nolabait ere sukalderaino sartze hori mehatxu bat da Errusiarentzat eta azkenean reakzio hortik datorrez. Zema gauza interesgarri, NATOri buruz berrutan hasten bagaran bebai, Europak nola hartu duen, estatu batuen pisu bat hori da nahia iristen garan, ikusten ari garelako Zelenski alde batetik, Putin bestetik. Nor da Zelenski, nahi dut esan, gaztiek entzuten duz, eta orain errefusiatu horiek 2,3 milioi dagoeneko, Ukrainatik kanpora 2 astetan. Gaztetanak inglesez hitz egiten, oso ondo ulertzen ditugu euren adierazpenak eta bar, hor aldaketa bat ikusten da zalantza barik. Nor aukeratu dute presidentetzat, nor da gizon dago nondik dator zelako gobernua zan? Da. Bueno, Zelenski badakizu izatez aktorea zela, oso pertsonaia ezaguna Ukrainan, eta oso, nik esanen duke baita ere maitatua, ez? Oso, famatua. Bai, aukeratua, bai. Eta Poroshenkoren ondoren etorritako gobernu hori osatu zuen, ez? Gobernu kontserbadorea, nazionalista, oso nazionalista, aurrekoa bezala, ez? Eta horre nolabait ere, Zelenski, nik esanen duke, Zelenskiren, Zelenskik lortutako zerbait eta importantea izan dela, estatu batuekiko harreman hori landu duela, ez? Eta estatu batuekin harreman diplomatiko horiek, komertzialak eta asko areagotu dituela, ez? Horrek nolabait ere sumindu du Mosku, ez? Neurri handi batean. Baina Zelenski, askok bere lepotik barre egin dute, aktore bat da, komiko bat da, eta orain, gerraren erdian, nolabait ere, ezagit, heroi bilekatu da, ez, Ukrainarren artean, ez, hori da pertzepzioa behintzat, ez, baina, Zelenski ez da inoiz izan politiko, ezagit, haundi bat, ez, egia da, izan dela, ez dakit gaur egungo
politikari populista edo horietako bat, ez, gehiago, ez. Baina egia da, onarpena baduela, eta gerra honen erdian, eta Errusiaren mehatxuarekin, nolabait ere, haunditu egin dela, ez. Zalantza barik, izten hartu duelako guztiok ikasi dugu. Guztiok ikasi dugu bere izena, guztiok dakigun ordan, orain arte, ez duguna jakin bez. Putin, ezagutzen dugu, aspaldidanik. Joan da, pausoak emoten, orain ikusi eta gero danok dakigulako, joan da pausoak emoten gitxika, zelan bere herria be nola gobernatzen zuen, bere obsesio pertsonal bata, zuzeneko irudiak direla, esaten didate, von der Leyen eta Macron esan dakue, Versaillesen bostetan bilera dalako. Putinen obsesio pertsonal bat hau dana, beste zozer egon behar da horratzetik, bestela heliogete utziko edo bai. Ez dakit nik obsesio bat den, ez? Bada, Errusiaren interes geoestrategiko eta energetiko, komertzial handi bat da, Ukraina, ez da obsesio soila. Orain, Putin azken egunotan, azken asteotan ikusi dugu, ez? Nolakoa den, edo behintzat erakutsi digu, Putinek neurri handi batean bere agerraldiak normalean grabatuak egiten ditu, ez egin dituen bilerak adibidez bere segurtasun kontseiluarekin, gogoratuko duzu hor bere ministroekin egin zuen bilera hori Donbassen independentzia onartzeko edo kasu horretan ikusi zen, ez zein den bere jarrera eta nola oso izaera autokrata duen, ez? Hori ez dago inolako zalantzarik. Nik ez nuke esanen obsesio bat denik Ukrainakoa, baina egia da Putin itxura batean behintzat ikusten zaio bakarrik. Ikusten da agintea duela bere ministro, bere gobernuaren gainean, baina jakin nahiko nukenik zein baterainoko babesa duen sistema politiko barruan. Putinik oso ongi antolatua dauka Kremlin eta Errusiako politika, ez? Baditu bi zirkulo esaten direnak bere inguruan, ez? Batetik San Petersburgokoa da, eta bere San Petersburgoko gizon indartsu deitzen diren horiek ditu, ez? Bere oso gertukoak, oso leialak Putinekin, eta gero beste zirkulo batean ditu oligarkak, ez? Oligarka deitzen ditugun horiek, azkenan enpresariak dira, enpresari dirudunak, enpresa pribatuak dituztenak, Errusiako estatuaren baliabideekin, lehen gaiekin, petrolioarekin, eta bar. Oligarka horiek asko zor diote Putini. Eta Putinik nolabait ere mantentzen du haien aberastasuna, haien boterea. Baina egia da, zigorrekin, nazioartetik etorri zaizkion zigorrekin, haietakoren batzuk hasiko zirela, ez, larritzen, eta nik uste dute Mendebaldeak, Europar Batasunak, Estatu Batuek, Erresuma Batuak onartutako zigorren helburuetako bat hain zuzen ere hori dela, ez? Oligarka horiek nolabait ere aldendu, babes hori, Putinen inguruan dagoen babes hori hautsi nolabait ere, ez? Edo pitzatu, ez? Ez dakit lortuko duten ala ez, baina hori da dirudienez helburuetako bat. Esan didazu, Turkiako batzarra gaurko puntetako da, baina zalantza barik, eta zuzeneko irudietara bueltatuko gara Versailles. Hasi aurretik hasi gara, Mikel eta biok bastante frikiak ara bai historiarenak, honek badauka sekulako simbolismoa, Versaillesko tratatua izan zen lehenagoko mundu gerrari amaiera eman zion tratatu hori. Hortik ikasteko asko bai, hor zigorrak ezarri zielako, Alemania oso zigortua atera zen, handik bigarren gerra mundial etorri izan bai, simbolismo asko lekuak gaur batzartuko eta hitz egingo diren kontuak zigorroiek esaten zabiltzena, izango direlako, energia kontu asko gaur mai gainean. Bai, Europar Batasunak ez ditu Estatu Batuek edo Erresuma Batuak bezain edo bezalako neurriak hartu edo zigorrak, horre zalantza handia dago, esaterako, energiaren kontuarekin, petrolioa, gasa, ez, Europa neurri handi batean Errusiaren menpe dagoelako, ez, Errusiako lehen gaion hoien menpe dagoelako, baina egia da, ez, zigorrena, zuk jarri duzuna adibide hori Alemaniarekin lehen mundu gerraren ostean, nolabait ere gerora nazismoa Hitler ekarri zuen giro hori nolabait ere horra zitela. Ito zuten ekonomikoki, zigorrekin, esate baterako? Ito, politikoki humilatu, eta nolabait ere hortik etorri zen gerora. Ez dakit nik konparableak diren, ez, egoerak. Hala ere, egia da, gauza bat, eta da, zigorroiek alde batetik
bai, oligarkak aipatzen dira, Errusiako klase politikoa eta bar, agintariak, baina populazioari ere egiten diote, tipat, ez, batez ere, eta ikusi da beste kasu batzuetan embargoek eta blokeoek nora daramatzaten herrialde hoitako herritarrak azkenean, ze horiek sufrituko dute. Lehenik ukrainarrak ari dira sufritzen egoera hau, baina errusiarrek ere, errusiar herritarrek sufrituko dituzte, inolako zalantzarik gabe, dagoeneko korralito moduko bat ezartzen ari dira Errusian, eta bestelako neurriak ere etorriko dira, ze oso zigor gogorrak dira, ez? Ekonomia itotzea dute helburu eta hor errusiarrek sufrituko dute inolako zalantzalik gabe. Eta baita ere Europarrok sufrituko du hori. Hemen, askotan esaten da, estatu batuek bultzatutako zigorrak dira, estatu batuak oso urrun daude Errusiatik edo Ukrainatik, ez, gatazkatik, ez daukate inolako dependentziarik energiari dagokionean, kasu horretan Bidenen gobernua eroso dago, horrelako zigorrekin, baina Europa ez. Europak badu bestelako harremana Errusiarekin, batez ere Alemaniak, ez? Baina, baita ere Finlandiak. Gasa, hidrokarburuak danok horri buruz berruetan gabiltzelako, gasolinak zema balio duen, irina, olioa, hasi direlako onelako kontuak be, geure eguneroko elkarrizketa horietan. Macron ongietorri emoten danari postik egongo da, badauka berak be, izaeratik apurtxuet, badauka berak saltza etxien, Laster hauteskundeak izango dira Frantzian. Hilabete barru. Guztia eklipsatuta dago ala ere, esan duguna. Bai, Macronek inkestetan gora egin du ikaragarri. Krisi honekin, ez, eta Ukrainako gerrarekin, eta berak izan duen nolabaiteko protagonismo horrekin, ez. Bagizue, Macron izan da Putinekin hitz egin duen mendebaldeko buruzagi bakarra, ez. Telefonoz hitz egiten dute, noizean behin, eta hori ere nolabait ere kanpainan erabili du Macronek, ez, eta inkesten arabera, ez dakit, eguneko 35 inguruko babesa du, ez dago zalantzarik hauteskunde horiek, lehen itzulia behintzat irabaziko dituenik, eta ikusi beharko da. Hala ere gauzak aldatu daitezke politikan azkar, ez, baina hori da egoera orain, eta hauteskundeak ditu aurrez aurre, eta hori badaki, Bersailesko eszenifikazio hori guztia ere, neurri handi batean bere, ez, nolabait ere Macronek antolatutako zerbait da, ez. Defentsari buruz hitz egingo dute, lehen gaiei buruz hitz egingo dute, kontu asko, herrialde bakoitza, 27 herrialde, hala ere eta bakoitzak interes ezberdinak, baina entzun dugu bai, Mikel, batuta gertu dela Europar Batasuna krisi honen aurrean. Norbaitek nahi egin izan du, ez, irakurketa hori, behintzat Putinek batu du Europa behingoan, ez, batu du, besteak beste armak bidaltzeko garaian, zigorrak ezartzeko garaian, ez dakit hor batzuk badiote defentsaren Europa azten dela hemen, ez? Nolabait ere kanpotik datorren mehatxu baten aurrean, eta nik hori albiste ona ala txarra den, ez? Horlako egoera batean, ez? Baina, egia da, badaudela, badagoela, edo erakutsi nahi dela behintzat, jarrera sendo bat, ez? Errusiaren aurrean, eta segurazki gaur eta bihar Bersailesko goi-bilera horretan hori ikusiko dugu, ez. Baina batez ere gehien kezkatzen dituena, ez da defentsaren kontua, ez da errefuxiatuen gai hori mahai gainean ere izanen dute, zalantzabarik. 2 milioi terdi errefuxiatu atera direla Ukrainatik, gehienak Europar Batasunera datoz, horretaz ere hitz egingo dute, baina batez ere energiaren kontua da gehien kezkatzen duen Europa, ez, eta nik uste dut hortik etorriko direla izenburu nagusiak. Urte asko bizitzen bertan zu, Mikel, Amerikako Estatu Batuetan apurtxu bete, baditu eta bertako gizartean, zure liburuarekin gozatu genuen eta sekulako errepaso historikoa egiten duzu, Las Gretas de Amerika horretan. Irailaren 11 buruz hitz egin genuen, mundua aldatu zuen momentuari buruz entzuten gabiltze bai, honek guztiak, orain arteko orden guztia irauliko duela be bai. Bagauz, momentu klabe baten? Badirudi baietz, ez. Duela 2 urte norbaitek esango balizu, ez. Datozen 2 urteotan mundu mailako izurrite bat, pandemia bat gertatuko da, milioika lagun hilko dira, ekonomia geldituko da, eta ondoren Errusiak Ukraina inbadituko du eta gerra bat hasiko da Europan. Norbaitek hori esango balizu esan entzen duke, zu zoratuta zaude, ez? Hori gertatzen ari da. Eta horrelako gertakizunek historia baldintzatzen dute eta etorkizuna baldintzatuko du honek inolako zalantzari gabe. Goizegi da jakiteko nola, ez? Edo hemendik nola aterako garen, ez? Batzuek diote
Errusia isolatzen baldin badugu, Errusiak bate egingo du Txinaren blokearekin, ez? Txina orain oso lasai eta isilik dagoen aurrean, ez du parte hartze zuzenik izan nahi, Nazio Batuetan abstentzioa eman zuen, esaterako Ukrainako inbasioaren aurkako testu horretan, ez du guztiz babestu Mosku, naiz eta aliatu diren neurri handi batean, ez? Bueno, horrek indartuko du Txinaren blokea, agian, ez? Beste batzuek diote, honek aldatuko duena da Estatu Batuen atzerri politika. Besteak beste ikusi dugu, azken egunotan, Venezuelarekin akordioak esploratzen behintzat edo, ez? Petrolioa jasotzeko Venezuelatik, baita Iranetik ere, hori pentsaezina zen duela oso gutxi. Pentsaezina dalako, egun batetik bestera aldatzen zaigu albizki eta danok onartzen du bai. Bai, eta onartzen dugu eta gauzak horrela aldatzen da historia. Orduan, bai, zalantzari gabe gauzak aldatuko ditu honek, ez? Joko arauak aldatuko ditu. Norantz joko dugun, ez dakigu, goizegi da, ez dakigu honek noraino egingo duen, noiz arte iraungo du gerra honek, gerra hau zabalduko da, ala ez. Mendebaldetik kontu handiz ari dira, besteak beste, NATO eta Errusiaren arteko gatazka ekiditeko, ez, edo saiesteko. Besteak beste, badakizue, Ukrainak gerra abioiak eskatzen dizkio NATOri, Polonia, Bulgaria, prest daude abioioik bidaltzeko, hasiera batean Estatu Batuen bitartez egin behar zuten hori, eta Estatu Batuek esan dute, ez dutela hor sartu nahi. Gerra abioiak bidaltzea, ia, gerra deklarazioa litzatekelako Errusiarentzat, ez? Eta oso momentu delikatuan gaude, oso momentu... Oso arriskutsua da, hori dana, esaten gabiltzena, baten bat sartzen bada honetan, benetan mundu osoa ja implikazio mundiala dalako. Gaurko albistegian ikusi dugu bai, Kamala Harris, 50.000 milioi dolarreko laguntza bideratuko duela Ukrainara, esaten zabiltzena, karo, Estatu Batuak begira dauz, hasieran esan didazuna, badator inbasioa, inok sinistu ez duena, badator inbasioa eta etorri da, eta Txina, bizek dauz begire, bata, ze irabazteko batek, suposatzen dut, betiko bi bloke hoien artien ja behingoz irabazi dana, Txinari be, egongo da itxaroten, aber noiz hasten naizen neu bezeo zer esaten, honetan danatan? Bai. Baina, Txinaren politika nazioartean beti oso diskretoa da, ez? Ez du... Askok esaten dute, orain, honek aprobetxatuko du, ez? Taiwan inbaditzeko edo Taiwanen nolaiteko mugimendu bat egiteko. Ez dirudi, ez? Txinaren hegemonia arantzko bide hori geldiezina da, ez? Eta bere ekonomia agorantztoa, eta hori oso ongi dakit Txinak, ez? Ez dauka horrelako abenturetan sartzeko beharrik, ez? Egun batean eta denbora gutxi barru, munduko potentzia handienetako izateko, ez? Dagoeneko bigarrena, ez? Eta nik uste dut Txinari ez zaiola konbeni, ez? Horrelakotan sartzea. Baina egia da, guztiak badirudi behintzat indartzen duela Txinaren posizioa munduan, ez? Saiatuko gara ulertzen, Mikel, saiatu beharko gara herritar moduen bebai. Nabil esaten, hemen berbetan gabiltz, kazetariak gara, zure ardura momentu honetan bebai, Euskal Telebistan, nazioarteko sare hori eramaten duzulako, ardura ezberdinek ez da eta orain honelako gauza baten aurrin ze ardura bebai. Claro, zelan eskaini, esaten gabiltzena gure korrespontsalek zelan egiten duten bebai, gainera gertukuek dienien beste maitasun bategaz begiratzen ditugu eurek bialitako gauzak eta eurek zaintzeko eta hori dana nazten zaigu bebai, baina ze ardura ez da, kazetari moduen bebai zubilan hori egitea, sasoi honetan, zai sozialak, fake newsak eta desinformazio honen guztiaren erdian, zergaitik jarraitu beharko genuke herritar moduen hau guztia atentzioz? Jarraitu behar dugu oso gertu daukagulako, ez? Ukraina hor bertan dago. Europan gertatzen ari da gerra hau, ez? Balkanetako gerraz geroztik etzen horlakori gertatu Europan, eta nik esanen nuke hau are larriagoa dela Errusia bezalako potentzia militar bat dagoelako tartean, ez? Eta nik uste dute oso gertutik jarraitu beharra dagoela, ez? Baita ere, gugan daukan eraginagatik, lehen aipatzen genuen, ez? Ekonomikoki eragina handia izanen du, ez? Gure susperraldi, izurrite batetik irten eta susperraldi ekonomiko hori geldiaraziko du honek, zalantzari gabe, ez? Dagoeneko gertatzen ari da. Eta hori
hori ere oso gertutik ikusi behar dugu, ez, eta ikusten dugu, ez. Nik uste dut, zoritxarrez, Ukrainako gerrak, lehen aipatzen genuen, ez, informatiboetan bera eginen du, ez, albisten zikloa gero eta azkarrago izaten da, gerrak bera eginen du, baina ondorioak, elikagaien prezioak, energiaren prezioak, albiste horiek guztiek gora eginen dute, ez, eta segurazki, dagoeneko aste honetan albistea hori da, ez, gu oso gertutik ikutzen gaituenak beti pizten du interesa handiena, ez, eta, horrelakoak gara, esan duguna, horrelakoak gara, eta, bai jarraitzen dugu, aldugun egiten da gure ikuspegitik etorri dana. Irudi horiek zuzenen ikusten genituenak, bazu ez, seguru, albistea jarraitzen, gaur egunen, bestak beste, lehenengo pieza behintzet, bertan esaten dabiltzatena eskaintzeko. Handaukagu Olatz Arrieta, Versaillesen, Olatz Simon Parisetik bertatik, eta jarraituko ditugu albiste guztiak, eta kontatuko ditugu. Mikel Reparaz, eskerrik asko etortzearren, ahoz ahora, horren beste galdera ditugu, eta erantzun batzuk ze gustu erantzuten dien. Eskerrik asko, Mikel. Zuri. Mairanoa, hiru kazetari neurezain, kulturari buruz hitz egingo dugu, musik asko izango dugu, eta bestak beste gauzatxo bat erakutsi nahi dizuet. Delirium Tremensek disko berria dakar. Hola, tío, asfaldiko, ondo, Andria zelan, Dalanian, galdetzen badiazu, erantzungo dizut, nondik hasi ez dakit, benetan diozut, ni neu izorrauta, bizkarre zurra jota, ikusmena galtzen, da prostata bizatzen, emaztea, hobeto ematen da, bada urte bete beste batekin joan zela, atzo ikusi nuen guzti zapainduta, ta hemen pasiatzen langabezian nago eta ez dela ondo, hasta el puto fondo. Por cierto, zeu itxura hona daukazu, ondo, ez? Zuzeuk esan dezu, dena itxura da, kanpotik badirudi, barrutik ezala, familia ondo dijo. Bortxe, Delirium Tremens bueltan talde mutrikuarra, eta iragarri zuten bekeko kontzertua, baina orain diskoa, kantu berria, eta barri izango dugu, nobedade asko gaurko kultur mailan, Joni Ubeda. Kaixo. Donostitik zatoz? Donostitik nator, bai. Liburu pisutxu hori hartuta? Bai, hori da. Galdetu diete argitaletxeko, ze pixatzen dut, ume batek bezala, 2 kilo lareun. Sastraka, gero itzingo dugu. Guau, ze liburu zoragarri. Iban Bengoetxea, arratsaldeon. Arratsaldeon. Beste beste, atzo spoilerra bota nuen, txundituta geratu garelako gure endurance itxasontziarekin. Aurkikuntza harrigarri horri buruz hitz egingo dugu. Aldugun neurrian, ez gara hurbilduko Mikelek utzi duen maila horretara, baina hurrengo minutua behintzat entretenigarriak izaten ahaleginduko gara. Ane Zabal, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Baina guztia lotuta bai, esaten gabiltzena, fokua jarrita daukagu, ala beharrez gaurkotasun horretan, baina garrantzia emoten bai, kontuan eta eskuartean ditugun gauzei, Antzerki kontuak. Bai, esaten duguna bai, pentsarazteko, kritika soziala egiteko, transmisioa egiteko, horretarako guztierako erabiltzen dugulako artea. Sastraka? Bai, albiste freskoak, gaur Donostian izan gara, eta Donostian aurkeztu dute Sastraka, liburu artefaktu, ez dakit Donostiaritze erabiliz, azkenen hemen daude kultur jarduera ezberdineko eragi ezberdinek. Nortzuk ikusten gabiltz, horre irudia? Bai, gaur goitzeko irudia dira, hor dago Imanol Anaia ezinbestean aipatu beharrekoa da, nire antza hunde daukalako, baina batez ere hor daude zinemagile dago Imanol Raio, Bi Anai, Il Kanpaia filme egilea, Agorreto Amargolaria, eta gero Peio Lizarralde, Iazko Euskadi Saria, eta ibilbide oparoa dauna literaturgintzan. Eta azkeneko 2 urteetan isilpean eta zelosamente gordeta egondan egitasmo bat pixkanaka landuz joan dira, eta gaur izan da aurkezpena, liburu mardul hau, 2 kilo lareun pixatzen duna, 220 orrialde, eta bertan daude Peio Lizarralde idazlearen kontrakizun batetik abiatutako egitasmo oso bat. Eta ez da liburu hutsa izango, baizik eta Euskal Herriko hiriburuetan ere erakusketa bat izango da, hemen barruan dauden margolanak
Peio Lizarralderen idazlanak eta Imanol Raiok egin dituen argazkiekin erakusketa bat antolatu dute hiriburu guztietan. Kantuak. Bai, Imanolek kantuak, ez? Hemen diskoek eta agertzen delako be bai, eta ikusten bitu, pasatuta, esan dakue. Gutizia bat, luminiszenteak liburuarekin aipatu izan bezala. Bai, Olako liburu bat zeinean kuadroak, argazkiak eta idatziak daude, eta gero ondoan daude bi CD bat musika CD da. Izan ere, Peio Lizarraldek eta Jose Ignacio Agorretak lotura handia dute, ze Peio Lizarralden eleberri guztietan Agorreta margolariaren azala, margoa azaltzen da liburuaren eleberriaren azalean. Eta hortik abiatuta, proiektua haziz eta ondituz eta osatuz joan zen. Eta bitxia da nola kontatzen duten, ze Peiok eta Agorretak oso garbi zuten zerbait egin nahi zutela, baina ez zekiten oso ondo zer egin. Eta ere berean, dizkidetasunak eta konfiantzak baliatuta, gertuko dokide zituzten beste eragileen gana jo zuten. Eta Imanol Ubedaren lehenengo erreakzio izan zen, ilusioaz, baina zaila ikusten zuen zerbait egitea. Eta denboraren poderioz, erakusketan kuadroekin eta hitzekin osagarrien dian 12 musika pieza egin ditu. Bai, kantuak dira, nolaiteko musika pieza dira, 2 instrumentalak dira, eta kantu bat edo beste da esaldi batekin osatutako kantua. Kantu txikia dira, baina beti ere Peio Lizarralden testuetik abiatuta, eta hori da ariketa ezoikoa. Bai, ez? Nahi dut esan, instrumental bi egin baditu, ez? Bai, eta gero azkenean margo lan batzutatik eta testu batzutatik abiatuta inspirazio hortik biatu behar dutu, ez? Eta gero ariketa asko zailago izan zen, laugarren elementuarentzat, Imanol Raiorentzat, ze bera zinemagia izan da, hil kanpaiak egiten ari zala, gonbidatu zuten proiektuan parte hartzera. Eta hasiera batean ez zuen ondo ikusi, baina ikusita proiektua nahiko bare lantzen ari zirela, erabaki zuen nolabait irakurritakoa eta ikusitakoan arabera egitasmoan parte hartzea irudiekin eta hotxakin. Hau da, zinemak dauzkan bi elementuekin, baina zinema izan gabe, induna da argazkiekin bere nolabait behar lotu du parte hartzea bere familian, kapitulazio garai batean zeuden bere familia etxeko, bere familiaren etxe bizitza saldu bertzutenan, Ciudad Herrelako Almaden herrikoa, eta... Gonbidatuko ditugu zalantza barik, liburu eskuartan izan da ikaragarria dalako esaten gabiltzena, gaur egun elkarlanek ematen duten aberastasuna, eta batez be, honelako gauzak? Zer, objektua galtzen duen indadanadanien digitala, honelako gauzak, zoragarriak direlako, artefaktuak ederrak direlako. Ze antzeslan? Teatroa, zerbait jarri teatroa bizitzari? Bueno, momentu zoragarriak izten dizkigulako gorputzan, energia eta zerbait transmititzen dutelako, eta momentuan gertatzen delako. Mierda de ciudad ekarri dut. Olatz Gorrotxategik estrenatuko du larun batean, Barakaldo antzokian, bere urrengo proiektu handia da. Eta, euskal rock erradikalaren inguruko western bat da. Olatzek western gisa planteatu du, eta indioak eta bakeroak, indioak lirateke euskal musikaren aldekoa edo folkloren aldekoa egiten dutenak, eta euskal rock erradikala agertu ziren talde, gazte eta kanpotik sekartzaten musika eta izango ziren bakeroak. Western musikal antzerki artefaktua izan daiteke ere, Olatzek aurreko lanetan ere egin izan ditu elementu esteniko ezberdinak erabili, ez? Erabiliko du irudia, ikusentzunezkoak, musika, zuzeneko musika egongo da, Joseba Belenuar egongo da holtzan ere. Ez dakigu ze bertsio edo zer ekarriko duen, ze irakurketa egingo duen sasoi horteko 80. hamarkadako kantuen inguruan. Eta gero, Olatzari asko gustatzen zaio maketen bitartez objektuen teatroa ere. Eta orduan, hori dana nahaztu egingo du, eta 80. hamarkadara eraman gaitu, musika eta 80. hamarkadan pinpilean egon ziren gai batzuen inguruan ere hitz egingo du, insumizioa, abortuaren legea, antinuklearrak eta bergai, eskubide sozialen inguruan azken finean. Interesgarria esan duguna, realitatea eta purtsubeteko goeta egiteko. Zapatu egun berezia izango da bebai, gure gonbidatuarentzat, Xabi Bandini daukagu bestaldean, konexioa egingo dugu berarekin, Xabi Arratsaldeon,
hasiko duzue, hilak, bira, hasiko da Bilboko Kafe Antzokian, Xabi, arratsaldeon? Bai, arratsaldeon, zer modu zabete. Oso, ondo. Larun bat ontan azten gara gure Kerobiaren hilak diskoaren birarekin, eta nun, Bilboko Kafe Antzokian, gainera ilaski gogaratu zaitez, orain 2 urte, suspenditu behar izan genuen, bertan bera utzi genuen gure kontzertu bat, ez da? Martxoaren 12an, osteguna. Bai, ez da. Bai, gogaratzen dut oso ondo, bai. Orduan, demagun ez diela 2 urte pasa, eta hasi garela berriro, ez da? Hortxe. Hala ere, 2 urte pasatuta, ze astindu eman diozuen Kerobiari? Xabi, bestak beste, Kerobia hortxe, zegoen, Kerobia taldea, bere ibilbidea eginda, tarte bat hartuta, 20. urte urruna zetorren rapurtxu bet, benga batuko gara, kantutxu bet ingu, benga disko bikoitza ingu. Ingu kontzertu batzuk, benga kontzertu batzuk ingu. Benga orain, bagatoz bueltan, benga bagatoz bueltan. Bai, gauza asko pasaria eta gainera zurekin hitz egin izan dugu, ezta? Programan honi buruz, nola 20 urte egin zituen Kerobiak eta hasi ginen gutxinak animatzen. Vinilo bikoitz bat, gero 3 kontzertu oso politak oso bereziak eman genituen, eta gero disko berri bat atera genuen, eta orain gatoz, disko hau defendatzera, ezta? Gure aurkezpen biratxo hontan, Bilbon hasiko garena. Eta egia esan, eta gezurra badirudi ere, da nolabait, betiko pozarekin eta betiko energiarekin, igual urteekin, igual pisatxoa gutxiago dago, baina intentzio guztiarekin, ez da. Beraz, ez dakit, nik pozionago pizketu urduri ere, eta ez dakit, gogoekin, gainera, Bilboko ontan, larun bat ontan joko dugun kontzertuan jende morroska bat bilduko gara. Eta nik uste dut berezia izango dela guretzako, eta baita, Bilbora hurbiltzen den horientzat ere, bai. Digo jo. Kaixo, Xabi, zorionak, lehenik eta behin. Nik kuriosia daukaz, urtetako etenaldia eta gero, nik ere jakin nahi detelako, behar bada noiz behiz zure egoera neon naiteke, eta orduan, galdetu nahi dizut, Sukarrak abestezun nerbixuak hitza, ez? Urteak pasa arren, manaldien aurreko nerbixu horiek berdina dira, eta gero bestalde, lehen bezala gozatzen da, ala gehiago. Ez dago eskubiderik, zen eta urteekin gero eta orduriago jartzen ez ni bentsat. Eta da nik uste delako, ez dakit nola zan, 18 urterekin, igual inkonstienteagoa ginalako, ez? Baina, orduriago jartzen ez. Hori bai, behin lehenbiziko dantzaldia eman dugunean, eszenatoki gainean, orduan guztia disolbitzen da, eta bakarrik disfrutatzen dira kantu eta azta bar. Eta egia da, orain asko disfrutatzen dudala eta uste dugula, nolabait, 2 gauzekin, Kerobian, gure kasuan, 2 gauzekin. Bata da, nolabait, kantu bat jotzen dugunean eszenatokian, ustu egiten, hau da, izardia botatzen. Da gauza fisiko bat, izardia bota, horrek gustu ematen du. Eta bigarrena, ondo disfrutatzea kantaz beraz, hau da, ez egotea pendiente, ea zuk nola jotzen ere duzun instrumentua edo abesten, hau da, zure barrurako bide hortan, ez da, eszenatokian zaudela, baizik eta besteekin nola konpaktatuta zauden, publikoarekin nola konpaktatuta zauden, zer reakzioa dauden, importantea da, holtza gainean zaudenean, irribarre bat ikustea, edo txalo bat, edo hau, edo bestea, erreakzio hori da importantea da. Kosmosarekin nola identifikatuta zauden? Astu zaizu esan, espazioko misio honen helburua argia dalako, eta esan duzue, ondo pasatu? Bai. Guk, ilaski badakizu beti gure lan guztietan, eta gubedak badakizu beti historia kontatzen ditugula, eta, ez dakit nola zan, beti disko guztietan historia bat edo historia batzuk kontatzen dira, bai? Eta askotan gainera espazioan gertatzen dira, eta bestea. Oso ondo. Baina gure misio bakarra da, kontzertuak ematen dugunean, da ondo pasatzea, eta jendeak ondo pasatzea, hori da misio bakarra, eta ez da bat ere gutxi. Orduan, esaten dugu askotan, gu ez dela inor zure etxean sartzeko, ez da efektia. Azkenean da,
larun bat hontan adibidez, gu elkartuko gara musiko bezala, jotzera, disfrutatzera, eta nahi duguna da, hurbiltzen diren pertsona guzti horiek, disfrutatzea eta ondo pasatzea. Listo. Eta pasatuko dugu, hurbiltzen denak pasatuko da, esango nuke, Kerobia ez da, segurazki, masak erakartzen dituen talde bat, baina doaztenak asko maite duten talde bat, bai? Beti, pentsatu dugu, hau objektiboa da, ez gara Kerobia ez da inoiz talde masiboa izan. Egia da, ez dugula beharrik izan ere, nolabait gure izateko, funtzionatzeko maneragatik. Baina bai uste dugu Kerobia dituen zaleak edo maitale horiek edo gure komunidade hori oso konpaktua dela. Eta elkartzen denean jendea gure kontzertuetan, elkartzen dela musika entzute ondo pasatzeko, baina nolabait sinetsi nahi nuke, eta uste dut ez nagola oker, balore batzuk konpartitzen ditugulako. Eta hori horretaz gain, gainera nolabait mezu batek, dela azken batean askotan errepikatzen dugun mezua, dela gora bizitza. Bai? Bueno, zera horrekin, ekosistema horrekin uste dute biltzen gaela Kerobiako komunidadea. Xabi, mundialak zarie. Eta zuen kantuak ikasten asko kostatzen dana, hemen lan handia dagoelako, inbertsio handia gure aldetik, eta gero goza eta ikustie jendiek zelan abesten duen, horregaitik esaten nizun, jendeak maite duen taldea da, zeuen kantak abesten egongo dalako bertan biltzen dana, eta ez da, esan duguna, ez da hain errezadan gauza bat. Xabi Bandini, ze plazer zu ikustie, joango da zure ama kontzertura, Rigoberta Bandini, ai mama? Zuk badakizu orain abizena oso modan dako zure. Bai, gainera irakurri nion elkarrizketa batetan, bueno, oso simpatika irutzen zait, ez dut asko jarraitu, baina irakurri nion elkarrizketa batetan, nondik hartu zuen Bandini abizena. Eta nik bezala hartu zuen, John Fanteren liburutik Arturo Bandiniren pertsonaietik hartu zuela, eta horrek poztu ninduen. Honek, ematen badu auspoa, kolaborazio bat egiteko nire lehengusinarekin. Idatzi diozu esaten zu karina behin zendule gauze bardina? Ez. Bueno, idatziko diot nik, bega. Segurazki egunen batean topatuko dugu elkar, baina... Idatziko diot nik esaten. Rigoberta, zura aurretik Xabiren fana nintzen, baina orain biona. Osondo. Xabi, ikusiko gara, zapatuen. Eskerrik asko gurekin, Kiko hau egitearen asko gozatu eta sorte hon, biran. Haupa Kerobia. Merci. Bortxe, Kerobia, bira, abiatuta egon zinen? Bai, galdakon egon nintzen 20. urte hurreneko kontzertu, bai, unkigarria, ze hor, egia zan 20. urteko kantu mitikoa kantatu zituzten. Oraingoan larun batean, suposatzen dut, disko berrian jarriko dutela horre indarra, ez? Bueno, azkar zambitze dute, ane, antzerki kontuekin amaitzeko hor badaukasolako eskuartien liburutxu ez? Bai, Oier Gilan eta Mentxor Kuadrokaren liburua ekarri nahi izan dut, Miskaraoke, Oholtzara eraman zuten, uste dut, 2019an, eta orain, Oholtzatik liburura egin du salto, ez? EASek argitaratu du, Euskal Herriko Antzerkizale Elkarteak, 2016an abiatutako ibilbide hori, ez? Ze antzerkia gertatu egiten da, eta jasota ez bada geratzen, bueno, orain bideoak eta ditugu, baina esmak gauza galdu egin diren, ez? Eta gainera, jasota, literatura da ere, ez? Baina, hemen Miskaraoke honek ere gorputzetik asko zeukan eta liburura eramatea ere ariketa bat da. Eta 3 partetan banatu du Oierrek eta Metro Kuadrokako lagunek liburua, testua taularatu zutena, gero gogoeta batzuk bira osoan zehar Oierrek jasotakoa, eta 3. atalean taularatu ezen testua, baina Miskaraoke prozesurako egindako testua. Hortxe, proposamena? 2 Miskaraoke, berez. 2 Miskaraoke. Berez, entzun, oso iraultzaile oso ezberdine izan dana. Identidadearen eta gorputzaren inguruko hausnarketa. John Mayeri WhatsApp bat botakotzat jartzeko agostago, beste bere Twitterren kotilatzen egon garelako, guri gustatu zaio albistea, berari bebai, klaro, Shackleton, Iban, nor da, eta ze aurkikuntza egin da? John Maia aipatu duzu, eta nire asmoa berarekin bukatzea da. Eta lehen Xabik aipatu du 2 urteko etenaldia edo parentesia
izan dutela eta indar berrituta dagoela, gaurkoan hitz egin behar dugun itxasontziak, endurantzek, 107 urteko parentesia hartu du, 3.000 metrotara atzoko albistea da han aurkitu dute, Antartikan, eta Ernest Shackleton esploradore ospetsuaren ontzia zan. Eta lehenik eta behin aurkikuntza berari begiratuko diogu, ezta? Aurkitu dute ontzia, benetan egoera onean. Eta 3.000 eta 8 metrora. Osorik dago, pieza ikusten da. Hori da. Eta esan dute, bertan dauden, ez dakite, egoerak edo hotzak edo, eta korrente asko eta ere ez dira egongo, horrela mantentzeko, eta benetan aurkikuntza ikaragarria da. Hau berez, geratu zan hor, tripulaziokoek, esploratzaile hauek, alizan zabien, bizirik atera, hor dau iban kongelata eta momentu baten ondoratzen da, ustez. Ernest Shackletoneko, hau kokatu behar gera, 1909 hasiera hoietan, hoiek dira... Mundu gerra hasi zan, bertan, ze zalantzan egon zian, atera edo ez atera, eta azkenen baimena eman zieten ateratzeko, 1900 Eta espedizio erraldoi hoiek, hau da, mundua ezagutzera ateratzen ziren. Orain mundua badirudi txoko guztiak ezagutzen ditugula, hoiek ateratzen ziren, zer eta egopoloa zeharkatzeko asmoarekin. Itxasontzian edo ontzian joan, eta gero oinez zeharkatu nahi zuten egopoloa. Zer gertatu zen? Barkoa hor ikusten dugun bezala hortxe gelditu zen, baina etzen gelditu astebete edo 2 astetan. 28 pertsona, 28 gizonezko, hor harrapatuta, trabatuta gelditu ziren, hilabeteak eta hilabeteak. 22 hilabete, ez edo? Eta gero, Shackleton berak, hartu zituen 3 o 6 usten dut izan zirela, ontzi txikitxo batean, besteak han inguruan utzi, eta joan zan, itxasoz ahaltzuten bezalaxe laguntza bila. Laguntza lortu zuen, eta, han gelditu zirenak hilabeteetan zehar eta itxastxakurrekin, fokekin, pinguinoak harrapatuz bizi irauntzuten, eta orduan, nolabait espedizio horrek porrot egin zuela esan zuen, hau da, ez zutelako zeharkatu egopoloa, baina ondoren, urten poderioz konturatu ziren, izugarrizko abentura eta izugarrizko lorpena egin zutela. Danak atera ziren bizirik. Eta orduan, atzoko aurkikuntza horrek ekartzen diguna da, ez dakit, itxoso azpikalde hortatik, nolabaiteko garai batetako abentura horiek, ez da? Irudizarrak zora garretiz, barriz ebe, hau frikiren batek aurkituko zuen. Batek jakin jauena hor dauena. Eta nork, hori da beste ardatza, nork aurkitu dau, hau, ni, klaro, atzokoan albistea entzun, eta azte zea harakatzen, da esatezu, baina nork puñeta aurkitu dau, nork egin du alegin. Norri bilida horrez. Urri zoztuetan. Eta ez pentsa edo nork aurkitu duenik, hau da, John Shears da espedizioko buru, eta, zientzialari doktorea, geografoa, eta urteak 25 urte baino gehiagoko eskarmentua daka, bai Artikoan, bai Antartikan, hortxe dugu hauek 2019ko irudiak dira, ibili da ikertzen natura, bertako lurra nolakoa den, izotzak, ikerketa ikaragarriak egiten ditu gizon honek, eta 2019an eginiko bidaia hontan, alegindu zen ze bazekiten Endurance hor zegoela, zeren Endurance hor utzi zutenean bertako kapitainak idatzi eta utzi zuen tokian nun gelditu ziren trabatuta, eta hor John Shears ikusten ari garen horrek, bazekien hor zegoela, eta 2019an telebista kate bat eginiko adierazpen hauetan, esan zuen, badakigu hor dagoela, eta itzuliko naiz, eta ikusiko dut, edo aurkituko dut, eta esan zuen, 2022, 23an, eta ara, non, bueltau, eta egin. Hori izugarria iruditu zait. Eta beste bitxikeri bat bukatzeko, espedizioak, abenturak aipatu ditugu, garai bateko kontu guzti horiek, Erresuma Batuan, erreginaren izenean Polar Medal saria ipini zuten, ez da, espedizioak egiten zutenei, eta Shackletoni bere garaian eman zioten ikur errekonozimendu hori, eta begira nolako bitxikeria, aurkikuntza egin duen John Shears honek ere bere lanagatik, bere bilbideagatik, badu domina edo medalla hori, edo errekonozimendu hori, eta bukatzeko karreri hartu dut. Baina nire galderi ialbazu erantzun, aurretik. Zalako, atzo, Iban eta Bizon lanien, redakzioen danik Ibaneri, bai hau aldatara, hortzik edo kongelata dago, edo, karo, zer egin alda, hain ondo dauen itxasontzi batea? Hori, urrengo kapitulu. Metro horrexe esaten da. Karo, gauze bat, errobot bat bialtzi hor esplorazioa egitea, baina hori atarati ez da izango baina presa. Nire galdera ere hori izan da, eta ikusi edo irakurria izan dudan gauza bakar ematola aipamentxun bat izan da, atatzekotan zatika.
aterako claro. luketela, zatitu, zen nolabait, ala makinaren batekino, baina momentuz hori urpekari batek hartutako irudiak dira. Horrea sartzera bestelako tramankulu bat, momentuz oso zaila da. Miragarria da, lehendik ere liburu bat oso ezaguna izan zen, erderaz, Atrapados en el hielo, eta, karo, bere garaian argazkilari bat ere bidali zuten, eta bideoz ere filmazioak ere badaude, ez? Eta argazkilaria Frank Hurley dana, eta, karo, argazki zarrak maite ditugunak liburua ikaragarria da. Oso ederra da, eta oso gomendagarria. Ezakit ez dute, noiz betin barko lukete, serien bat o film bat, egia da, serie bat dago historia honetan. Iruditzeko zer derratiaz, Eta atzoko aurkikuntza honen ikusten eta auspotuko duela abentura edo histori hori nolabait indarra emango duela. Hor da ontzia agurtu, aurreko irudian ikusten nola, ja agurtzen duten Shackleton eta beste lau marilekin, eta hor agurtzen dituzte besteak 22 hilabete, taldeo bat osorik mantentzea 22 hilabetez mundutik aparte, meritua bai. Eta lehen ilaskik aipatu du lanean eta tarteka biok elkarri galdezka, baina hau, ez dakize, zenbat, erpin edo helduleku asko dituen historioa da, eta gero nik etxean gaur goizean pentsatu dut. Hau, guk bezalako friki interesatzen zaie bakarrik, eta, bueno... Edo Jon Maiari ere bai. Nolabaiteko lasaitasun hartu dut, Jon Maia bezalako gizon jantzi batek ere jarraitzen duela gaia ikusita, eta, bueno, txibak idatzi ditu aurkikuntzaren inguruan, eta gauza bitxi asko daude aipatzeko esan bezala, baina berak, ekarri duena ere benetan aipagarria da. Ez da, garaian, hori 1914an, edo Jonik aipatu duen bezala lehenengo gerra hastear zegoen hartan, The Timesen orduan iragarki bat jarri zuten, espedizio hauetan ohikoa izango zen, parte hartzeko jendea bilatzen zuten, eta hortxe iragarkiak, gizonezkoak behar zirela, baina, klaro, iragarkiak guztiz animosoa zen esaten zuten, soldata eskasa, ez dakizen bat ordutan iluntasuna, bizirik itzultzeko ziurtasunik apenas, hori bai, arrakasta izan ezkero orea eta eskerrona izan zuten eta, bueno, esan dakoa, denak bizirik itzuli ziren. Bueno, Jon, gogoratuko dugulako apaizako beto, abenturan ere, sartu zala, eta San Juan Baleontzia be horrela aurkitu zalako, Kanadan neuretan eta bar, ikaragarria honelako aurkikuntzak egiten direnien. Beste historiako pertsonaia bat, eskatuko dizutan, ja, ben jarri garala, Catalina de Erausoia apurtxuet hitz egiten dugun berari buruz. Bueno, gaur Azkuna zentroan inauguratuko da gaur arratsaldean, 7 bueltan, 7:30 goizean izan da kazetarientzako, erakusketa erraldoia dator, martxoan gaur 11an ireki eta iraiera arte. Bueno, ahots bat Erausorentzat, trans garai baterako epilogoa. 1953an Alfred Giza ataratako argazki baten oinarrituta, Paul B. Preciado filosofoa komisariatuta, bi artista, Elena Cabello eta Ana Carcellerrek, beste irakurke bat ekarri dute. Eta Paul B. Preciado gaur prentzaurrekoan adierazi du, berantzako Catalina Erauso izan daitekeela, edo argazki hori hain zuzen ere, izan daitekeela lehenengo transpersona baten argazkia. Irakurketa ausarta egin dute Catalina Erausoren historia, askotan eraman izan da, bere historia, pastoral bat egin zen 2016an, Bilbon ere izan zen aukera ikusteko. Beraz, bestelako irakurketa bat ekartzen diguna. Gaur arratsaldean zabalduko ditu ateak, Azkuna zentroan, eta... Nik superapuntatuta daukot, hau nik umetan gogoratzen dut, kontatu zigotenien, monja bazan, ez da hain zehatza, berak ja 15 urtegaz alde egiten duelako monja izan barik, hori da, baina, klaro, egia da, Ameriketara iristen dela, gizon jantzita, bertan emakumeak ditu maitale. Antonio Erauso moduan, eta bai, izugarria da historia, ez? Eta, horri heldu diote bi sortzaile hauek, eta bestelako irakurketa bat egiten dute Catalina Erausoren bizitzaz, ez? Eta hori nik uste dut gaur eguneko begiradaretik, feminismotik, eta gero eurak ere prentzaurrekoan askotan aipatu dute queer terminoa, ez? Ere, inglesez datorrela, eta, askotan ere ez dakigula oso ondo ere zerri ezaten zaion, eta orduan bada artista hauen bitartez, irakurketa
bat, trans, queer. Bai, azkenien gertatzen dena da, bi kategoriatan bakarrik sailkatzen Hori da. dugula guztia, eta batzutan ez da hain kategori bat bestie, eta dauzen gainontzeko errealitatea. Bai, eta azaldu dute queer ere kontzeptua, ez dela erreza ere azaltzeko, Eta, bueno, hau beste artearen bitartez, ikusentzunezko bat ere badago, musika museok egin duela, Alberto Sinpatronek egin dituela jantziak, bueno, oso erakusketa handia. Gaur prentsaurrekoa izan da, eta, bueno, badut gogoa ikusteko. Gaur, Azkuna Zentroko erakusketa hau aurkeztu dute, gaur esan dugu, Sastrakak liburu zoragarri hori aurkeztu dabe bai, gaur kontzertu bat. Zortziretan, nahi duenarentzako, beste agenda bete xamarra daukagu, baina Bilboko Kafe Antzokian Maite Larbururen kontzertu hasiko da, 2 ordu eta 20 minutu barru puntual hasten baldin badera, iluntzeko 8:00. Eta Maite Larburu ekarri dugu, hain zuzen ere, abesti hau Aho Arraro izena duena, arrakasta desiente lortzen ari da bideoklip honekin, bai sare sozialetan eta egia esan abestia iaz kaleratutako Crack diskoan dago, baina bideoklipak oantxe atera du, Asier Altunak zuzendutako lana da, eta Aho Arraro horrekin bizkat aipamena egiten diote, ez da, gure hizkuntzari, euskarari, arraroa den, ez den arraroa, era jostagarri batetan nik esango nuke Maite Larburuk gai hori planteatzen duela, eta bideoklip horretan, esan bezalaxe, ikusmena edo sortu du eta arrakasta lortzen ari da. Eta itzordua aprobetxatu gaur 8:00 Bilbon eta bihar gauean Elgoibarko herri antzokian izango da. Aitzakia esan guretzat, Iban, bideoklipa ikusi nahi genuelako. Baita. Zuzenduta, gona zoragarri hori begogoratuko dugu. Aktore lanetan sartuta, Ane, azken aldian. Bai, amuarekin, anaiekin. Eta gero ere, gomendatuko dut, Zaldi Urdina podcastean ere bera dago, eta izugarri gustatzen nahi zait, ni gomendatzen dut hor. Hortxe, Zaldi Urdina podcasta begomendatuta, Maite Larbururen musika honekin agurtuko gara gaur. Joni Ubeda, geratu asko zintzilik, zure supergaia, gai izarra, etorri beharko zara aliketariña. Bai, zinema eta musika. Zinema eta musikari buruz hitz egiteko. Iban Bengoetxea, ze ondo, esploratzen joan berko gara, hortik. Beste olako altxorre bat aurkitzen baldin badute, etmen izango naiz. Iban, guezin naizen esploradorak eta kun beste lanegaz, hau zahor. Papel artean esploratzen dugu, hola. Esploradore izan. Ane Zabal, eskerrik asko, tortigarren, etxeko guztiei, ze placer, zuekin egotie, 17 minutu arratsaldeko 6etarako, gozatu arratsaldea, eskerrik asko egotiarren, agur.